jakinduria egin duzunetik dator, ez uste duzunetik. Altuera lepotik gora hasten da. Jantzi bat jasteak ez dizu negozio gizon bat egiten. Beste hizkuntza bat ikasten duzunean, beste norbera ikasten duzu. Ispilutik pasatzen naizenean, begiratzen didan adineko hori nor den galdetzen dut. Helburuak idatzi eta eskutatu egiten dituzte. Urtebete igar ondoren, atera eta ikusi zer egin duten. Ia guztiek lortu nahi dute zerbait, bestela, utzi egiten dute. Disiplina idazlea bezalakoa da. Egunero zerbait idazten ez baduzu, ez duzu inoiz eleberri bat amaituko. Ez larritu helburu askorekin, bloketan banatu eta eraikitzen hasi. Norbaitek esan zidan inoiz ez nintzala gauza bera izango, atzo kontratatu berri nuen pertsona hori. Familia lagunak baino okerragoa izan daiteke. Bidaiatu munduan zehar eta zeure herriari buruz ikasten hasiko zara. Hartu zure aholkuak, inork ez zaitu hobeto ezagutuko. Ergelkeria da lehenengo aldia baino bi aldiz geroago egiten duzuna. Norbaitek min egiten dizun lehen aldia, lotza haiengan, bigarren aldia, lotza zugan. Lagun bat galdu nahi baduzu, presta iezazkiozu itzuli ezin duten, baina espero izan egingo dutela. Hobe da esku bero batekin ematea, hotz batekin baino. Pertsona aberats bat bere billete dendan badago, honek ez dio altu egiten. Familiak dauzkazu zikienak, baina baita zoriontzunak ere. Ezkonditea zure lagunik onena ez bada, orduan ez zaude benetan maiteminduta. Kontu zibili egin duzun guztiaz ez hitz egiten, askorentzat gezurti bihurtiko baitzara. Zenbat eta gehiago egin, orduan eta faltsuago dirudi. Egin, orduan eta faltsuago, bereza lana eragozen saiatzen da. Badakizu pozik zaudela, itzuli nahi ez bazara eta azken urteak aldatu nahi ez badituzu. Bizirik zaudenean, egin duzun diruan oinarritzen da arrakasta. Hiltzen zarenean, egin duzun horretan oinarritzen da arrakasta. Utzi arrastro multzo bat bizitzan. Joan ondoren, zerbait egin beharko da. Denen aholkuei jarraitu izan banie, zer egin behar dudan jakiten saiatuko nintzateke. Benetako lagun batek entzun egingo du, eta lagun faltsu bat haren ahultasuna haren mesederako erabiltzen saiatuko da. Zergatik eskatu, hala ere, ez duzu mundu hau bizirik utziko. Begira aspaldiko irudi bat, eta ikusi hango jendea hilda dagoela. Gozatu zure bizitzaz, eta egin ahal duzu guztia egun baterako irudi zahar batean ere izango zara. Ez duzu armadan zerbitzatu behar disiplina ikasteko, baina izango bazenu bezala jokatu behar duzu. Ezarri zure helburuak eta konturatu ez direla errazak izango, baina saiatu ondo pasatzen. Ezagutzen ez dituzun gauzak zailak dira, horregatik bizitzan ez ezagunak estresa eragiten dute. Dakizun gauzak errazak dira, horregatik gehienek gauza berak egiten dituzte behin eta berriz. Zerbait egin duzunean, badakizu nola egin, edo ez berriro. Partekatu beti pastel zati bat, pastel guztia jateak gaixotu baino ez zaitu egingo. Azkenean, duzun guztia ez du axola, lortu dutena baino ez da. Hiltzen zarenean, irudi kaxa bat eta denbora tartea besterik ez dituzu izango. Ez du denbora askorik, eta kaxare joan egiten da. Hogei urterekin mundua konkistatu dezakezula uste duzu. Hogeita hamar urterekin oraindik denbora geratzen dela uste duzu. Berrogei urte betetzean, kezkatu egingo zara. Ez utzi adina zure arrakastaren eskala izaten, denborak esango die.
gaztea nintzenean ez nintzen sentzen, berriz ere gazte sentitzen naiz. Eskatu informazioa zuk zein, pertsona horren laguna izan zaitekeela uste duzu? Familiakoak zure lagunak aldira edo alrebez? Maskota batek maite zaitu norena zaren, ez nor zarenagaitik. Behin baino gehiakotan barkamena eskatu behar baduzu, zu edo arazoa da, zure esku dago norden jakitea. Divortziatu egin zaitezke, baina erandik ezkonduta egon. Hizkuntza berri bat ikasteak aurreiritzea hausten laguntzen du. Ergelkeria adimentsua zarela pentsatzea da. Ibili luzaroan baso baten zehar, edo ondartza baten zehar, eta galdetu ea beren bizitzarekin benetan zoriontzu zauden. Erantzuna baiezkoa bada, bizitza osoan egin duzu egan. Erantzuna ezezkoa bada, ez lukete denbora ibili behar. Nik zeu banit, nik ez nuke jakingo zer egin, nik neu bakarrik ezagutzen dudan bezala. Familia bat hautsi nahi baduzu, kontratatu. Lankide ba laguna da, konpainian ez zaudela eta orain di laguna basara. Gaztea nintzenean, gurasoak, ertainak eta zintzoak zirela pentsatzen nuen. Hasi ahala, bakarra nintzen lagartu nintzen. Maratoia egitea bizitza bezalakoa da, zaila da, presaka ibiltzen zara, eta azkenean busti egiten zara. Aberats jaio banintz, ez nuke jakingo nolakoa zen aberatsa izatea. Bi gezur mota daude. Lehena besteak babestea da, eta bigarrena bere burua babestea. Zoritxarrez, bigarrena da arruntena. Beti da hobea egia esatea, gogoan izan ordea, ezingo zarela pertsona atzegintzat hartuko. Oroitzapenak eraiki, zahartzen zaren denean horiek hautemango dituzu. Egin bidaia bat, altzari berri batek baino askoz denbora gehiago gogoratuko dizut.